Debagoieneko upategi bakarrera etorri gara gaurkoan oinatira, Murgialdaira zuzen be, izan be, ontxe hasi da txakolin garaixa eta hemengo arduradun edo lanian ibiltzen den Aritz Galdosekin inogu hitzordua. Kaixo Aritz, ze moduzko izan da 2025ko usta ikusten du, ja mastixa mazdana batuta, noski, baina ja botillerak eta zabiltzai, ezta? Bai, kaixo, atzaldeon, bai, ontxe gabonen bueltan botilleraten azten gara iazko txakolina, baina egiz esatea gure oso eguia begira gauz urrengo ustari, zei baino, aurtengo txakolina baino. Zelakoa izan da 2025koa? Ba, 25koa, konparauta batez be 24koakin, udiak oso diferentiak izan dira. 24a izan zen euski gutxi eta euri askoko uda bat, eta ekarrien txakolin bat gradoz justo eta garraztasun apur bat altukua. Eta 25koa izan zen, bai hasieran oso euritzua negu eta udabarrixan, baina gero oso lehorra. Eta bai hasieran gorrinakin ja problema batzuk izan geben, baina gero nahiko usta ona, oso sanua, eta oso ekilibrauta garraztasunean. Eta grado aldetik zertxo bait 0,2-0,3 bat gehitxu hau, dakon txakolina. Zango neke, perfil apur bat eldutxu hau izango lekela urtengoa. Esan dozu, udia aipatu dozu, igazko udia eta oin 2 urteko udia zelako ditzen zian. Izan bezeuek egunero ez dakit, baina egualdixan aplikazioa eta pentsatzen dut askotan egongo zaila behira, ezta? Bai, segun ze garaitan... Tokaiten da. Segun ze garaitan eurien behin baino gixotan. Zeu zela eragiten dut, pentsatzen dut, oiko sasoian, oiko ugaldixa eukitia izango dela, ez? Zeuen dako ezinbestekoa edo onduen tortezatzuena. Bai, berez maztixan dako, eta gauza askondako urtaruak oso ondo markauta fatia izango zen egokixena. Baina beti ez da hola izaten da, apur bat egokitu inbiar iten dauenea. Aurten, 2026 hasiera hontan batez be, negu hotza, edurra bai, baina, pentsatzen dut, urtero firmauko zebila alako neguak eukiti, ezta? Bai, neguan hotza, edurra, izotzak itia, azkenian ekarte xau, landaria bere lo egoera horretan ondo sartzen, eta puskat udaberriko brotazio horreiri eusten, eta ez aurreraketan. Zeuek, Murgialde txakolina, Getariako txakolina iten dozue, baina beste barietate batzu bai, ez? Aurten zerreko iztu dozue? Bariedadiak esan beharra dau, bertako bariedadia ondarribi zuri eta ondarribi beltza hartzen dela, eta edozein txakolik 180-85 horretxek, portzentaje horrek eruen bide dauela, baina gure kasuan badako beste bariedade batzuk be, eta apur bat ibilten gaina da jolasten bariedade horrein kombinaketetan, eta heldutasun fase diferentietan be bai, ez? Eta gero prozesamentu diferentiak egiten. Eta nunbait da, ohiko txakolinez aparte, gordea izateko ardauak edo sartzen dian txakolinak ekoiztia, eta apur bat investigaitia bariedade horrek lurzoru honaitean ze potentzialidade dakoin. Oin bertan ikusten dugu, maazti danak ondio poda fazien zuzeiako, ez? Esan dozu, 2025ko guzta ekoiztuta, baina zeu 2025ko astu dozuela aspaldi, ez? Ja, datozen nahi behira jarritea gongo zei. Astu ez, bodegako lanak inbier izaten dira, eta ordu asko kentzen daue. Baina egisa esan nik ustot, maazti zale batek bardau, gile bat beti dauela urrengoari begira, ez? Eta ontxe gabonetan hasi ginean ja kimaketa zikua, poda zikua egiten, eta hoxe, ja izango zen 2026ko ustako lehenengo ingo xaun, maztixai lehenengo ingo xaun lana. Ordu asko kentzen dut zeu honek be, ez? Ez dut uste zeu bakarrik ibiliko zanenik hemen Danian, baina bako bere lana. Bai, honek dedikazioa badako,
lana badako, danak moduan, baina bai esango nekela lan oso politia dela. Eta norbea guztua egin dagoenean, Gustora eta etenbarik beti ikasten zabitzelako. Eta beti dauz teknika barrixak, investigazio barrixak, eta beti proebarako bide horretan edo. Aipatu duzu bodegako lana, faningo gara ikustera zela dauen momentu honetan upate gisa, eta ia 2025 honek zer ekarri dauen Murgialdea. Oso ondo. Mahastillatik upela artera etorri gara, izan behar, oin, esan duzu, ez duzula astu 2025ko usta, hemen barruko lanak kentzen duzulako denpori, ezta? Zer esaten da, hemen barruan inbiar esaten duzuna? Bai, hemen ikusten zuen kupeletan, azkenean fermentazioak ja bukatu ebein txakolinok udazkenian, eta oin dauz klarifikazioko prozesuan, 2 graduan, eta enbotella egiteko gertaketan. Eta, faten lote diferentiak enbotella egiten, poliki-poliki, eta botella eratzeko preparetzen filtrau, estabilizau, eta hola. Pentsatzen dut, uste bat perpaila askotan fase danak eguko bila bere garrantzia, baina ez da jau honek bereziki garrantzitsua dan hemen iken dozuen. Garrantzitsua danak dira, hemen honaik bebai eta oso tentu zibili behar izaten dira hemengo lanak egiten. Aldage batetik bestera, igual asko aldatu lekelako. Bai, parametruak eta lanak oso ondo egiten. Hemen, lehen aipatu dugun, barietate diferentiak dagotzu da. Aurtengoak, ze zaugarriako aurtengo txakolinak, zelako esango zeke urten dela? Nik esango neke perfil apur bat heldutsu badakola, 24 egin konparauta. Garraztasuna ondo ekilibrauta, grado apur bat gehiago, eta uste dut oso ona dauela. Gentia guztu edaten dau Murgialdai? Bai, nik uste dut bai. Zuk ekoizteko bakarrik ez, hemen bizitak idatuak eta egiten dituzu. Gentia ibe kuriosidadea sortuko xau, ez? Zela alako toki baten, olako mahastixa, olako upate gisa, eta zela funtzioa egiten dagoen, ezta? Bai, egisa esan, bizitak nahiko pedagogikoako izaten dira, ardo mundura, bideratuta, eta jentia interesakin etorten da, eta gaina jentia jente gaztia be bai, jente ondo gaztia, apur bat prozesu dana zela joan ikustera, eta, klaro, probaitera be bai. Ez bakarrik hemen baiarakoak, toki diferentetatik etortzen da jentia, ala? Bai, bizitak oso kuriosuak eukitetu. Lehen komento dut zela guin azte pare bat, eukigeben japoniar talde bat, eurak baserritarrak, eta nunbait Euskal Herrira etorritan dialako kooperatiba inguruan, kooperatiba agrarioen inguruan handakoi elkarte bat, eta ezauketara hemengo arrasateko kooperatibismoa, eta gero eurak bertara bizita. Eta tan hasian ekoizliak, bat garroza, bestia zanahoxak, bat mahatzana bebauen, baina jateko mahatzana. Izan zen oso gauzak. Probaiteko pentsatzen dut hartuko dela tartetxua, ala? Bai, probain da. Eta uste, orokorrian japoniarra hiri txakolian perfila asko guztaixakoi. Hola, garrastxua eta zea, eta zaten dago euran gastronomiak da oso bat iten dauela bai. Zeuek, hemen Baiaran eta Euskal Herrian bakarrik ez, esportau egiten duzue txakolina. Azken hilabetetako gora berek ez da gizela eragin jauen zeuen esportazio danak. Guk esporta egiten du oso kantitate txikinak, baina estatu batuetara eta Japoniara, eta estatu batuetan bai izan dauela eragina arantzelen historia horrek, bai. Onda nahiko geldi asuntua eta Japoniakoa normal. Aipatu du, erreportaje danian aipaketan gaitzu 2025ko usta zelakoa izan dan, botillatxo bat eskudan hartuta eta ikusiko dugu zelako urten dauen. Bazen.
eskuartien daku, 2025ko guztei dagokizon txakolina. Esan dozu, ze ezaugarriakon, zelakoa izan dan prozesu dana, zelako urtia pasatu dago, baina importantienak agetaxeku aritz, zorraitia, aber zelako urten dagoen. Nik uste bat baino geixoi, haunetako. Nik uste bat baino geixoi hori guztako xokola hemen egotia, momentu honetan. Topa ingo, agarroa. Ba, zeuko izango zu. Netako oso ona. Digango neke, beste kamara atzian, reportajia akaota, beste pare bat trago hartuko dugu. Bueno, oso ondo. Oso ondo, eskerrik asko, beste behin, zeuen atiak zabalketiarren ikusi dugu zelako lana dakon, ez bakarrik barruan baita urtean kanpuan iten dana, eta, baina zelako urtiak izaten dian datozenak, eta beste barik, mila esker arte hurrengo arte. Oso ondo, eskerrik asko zeuei.